Egunon, bideo honetan egunkari eta astekariak aztertzen proiektua aurkeztuko dizuet. Proiektuaren ildo nagusiak bi dira. Alde batetik, komunikabidean azterketa kritikoa egitea, eta bestetik, komunikabideetan aurkitzen den genero desberdintasunaren identifikazioa egitea. Proiektua arazo egoera txiki bezala planteatuta dago, eta testuingurua honakoa da. Gaur egun, komunikabide gehienetan, gizonezkoen kirolak presentzia, bai espazio eta denbora bezala ulertuta, gehiago izaten dute emakumezkoen inguruko kirolak baino. Eta ondorioz, ikasleei planteatuko zaien arazoa honakoa da. Ba al dakigu kirol munduan zein hedabidek daukan joera parekideena? Zein egunkari edo astekari jarraitu beharko genuke hezkidetza ikuspuntua jarraituz? Proiektuak 3 helburu dauzka. Sare sozialak informazioa eskuratu eta egunerokotasuneko gertakizunak ezagutzeko tresna bezala erabiltzea, idatzizko hedabide desberdinen kirol arloan genero biek daukaten presentziaz jabetzea, egon daitekeen desberdintasunak ezagutu, hauen inguruan hausnartu eta jarrera kritikoa bultzatzeko, eta 3. sare sozialetan horri edo pertsona bat jarraitu ala ez erabakitzerako orduan, genero ikuspegia kontutan izatea. Proiektuaren bidez, hasteko konpetentzia motorra landuko da, eta baita ondorengo zeharkako konpetentziak ere. Hitzez, hitzik gabe eta modu digitalean komunikatzeko konpetentzia eta elkarbizitzarako konpetentzia. Behin orokortasunak azalduta, ondoren metodologia eta jarraitu beharreko pausoak aipatuko ditut. Proiektua 2 irakasgairen artean eramango da aurrera. Irakasgai hauek gorputz hezkuntza eta informatika izango dira. DBH-ko 2. mailako ikasleei zuzenduta dago, eta ikasleen parte hartzea aktiboa izango da. Beraiek izango dira protagonista. Jarraitu beharreko pausoak ondorengoak dira. Hasteko, 3 ikasleko taldetan, Moodle edo Classroom bidez konpartitu zaizkien 6 link aztertu beharko dituzte. Link hauek komunikabide desberdinen Facebook orriak izango dira. Berria, Gara, Deia, El Correo eta Durangon egunkariena eta Anboto astekariarena. Link hauek aztertu beharko dituzte eta bertan kirol arloko azken 10 berriak identifikatu. Behin identifikatuta dauzkatenean, berri kopurua eta argazki kopurua zenbatuko dituzte, hauek gizonezkoen ingurukoak, emakumezkoen ingurukoak edo bien ingurukoak diren kontutan izanik. Datu zehatzak eskura dauzkatenean, Classroom edo Moodle bidez elkar banatuko zaien kalkulu orruan sartuko dituzte datuak. Datuak sartzerakoan, demagun Garan aztertutako 10 berrietatik 7 gizonezkoen ingurukoak direla, 2 emakumezkoen ingurukoak eta 1 bien ingurukoak. Orduan automatikoki 100koak azalduko zaizkie eta baita grafikoak ere. Ondoren banaka datu hauek aztertu eta interpretatu eta hausnarketa txiki bat egin eta gorputz hezkuntzako irakasleari bidali beharko diote. Eta amaitzeko talde osoak eztabaida edo debate txiki bat egingo du gorputz hezkuntzako klasean eta ateratako datu eta ondorioak kartel batean jarriko dituzte, informatikako klaseetan egindako kartela, ikastetxean zabaltzeko. Proiektu aurrera eramateko materiala ondorengoa da. Ordenagailua, internetera konexioa, datuak idazteko txantilloia, lehen erakutsitakoa, eta kartela egiteko programa bat. Canva edo antzeko beste edozein. Denbora antolaketari dagokionez, proiektuak hilabete eta erdiko iraupena izango du gutxi gorabehera, eta pausu batzuk etxean egitekoak izango dira eta beste batzuk ikastetxean bertan. Proiektuaren hasiera gorputz hezkuntza irakasgaian emango da, eta amaiera berriz informatika irakasgaian. Hasteko, gorputz hezkuntzako irakasleak proiektua azalduko du 15-20 minututan azaro hasieran. Ondoren ikasleek 2 asteko epea izango dute Facebookeko orrien azterketa egin eta txantilloia betetzeko. Pausu hau etxean egingo dute. Eta baita hurrengoa ere,
beste astebete izango dute hausnarketa pertsonala idatzi eta irakasleari bidaltzeko. Pauso hauek eginda, gorputz hezkuntzako saio bateko 30 minututan debate edo elkarrizketa, eztabaida dena delakoa egingo da. Eta amaitzeko, abenduan, informatikako 3 saio erabiliko dira, kartela edo infograma egiteko programa ezagutu, trasteatu eta lana egiteko. Ebaluatuko dena ondorengoa izango da. Gorputz hezkuntzako irakasleak ebaluatuko du ikaslei emandako txantilloia beteta dagoen ala ez, hausnarketa idatzia zuzena, sakona edo dena delakoa izan den, eta ikasleak eztabaidan parte hartu duen ala ez. Informatikako irakasleak kartela edo infograma ebaluatuko du. Informazio argia saltzen den, kartela erakargarria den, eta abar. Eta ikasleak galdetegi bat izango dute autoebaluazioa egiteko. Bertan, ikasle bakoitzak bere lana ebaluatzeaz gain, proiektuaren inguruan ere iritzia emateko aukera izango du. Besterik gabe, eskerrik asko zuen atentzioagatik eta espero dut proiektua interesgarria irudituko zitzaizuela.